bat kontatuko dizuet hemen zaudeten lagun guztiei eta baita telebistaz ikusten gaituzuen lagunei ere. Ara, gaur goizetik etorri gara Gasteiza, baldakizu zergatik. Makina bat aldiz bai gure lagunak eta ni etorri izan garelako eta horri bili gara pasatako parajeak begiratzen, badakizue Foruen plaza, Matxete plaza, baita Gaztetxeko inguru horiek ere pasa ditugu. Eta hori gutxi balitz, orain lanerako prest gaude eta hala uste dut daudela beste hirukote hori ere. Txirri, mirri, txiribiton! Hementxe gaude, hementxe! Iepa, Gasteiz! Iepa! Aizue. Adakizue, gaur hemengo lagun batek baskaltzera gonbidatu gaitu. Ez dakizuela nork gonbidatu gaituen baskaltzera. Zuek ondo ezagutzen duzuen lagun batek bai. Zeledone gonbidatu gaitu baskaltzera! Bai, Zeledone gonbidatu gaitu eta ederreki asko jandu gainera. Eta hori gutxi balitz, bukatutakoan, korrika batean, printzipal antzokira etorri gara zuekin egoteko. Gora, Zeledon, sukaldario! Gora! Aizu, Txirbiton, eta zuk ez alduzu zer esan behar? Babolio, nik badakit zer gertatzen zaion Txirbitoni, badakizue zer, Gaur, Zeledonen etxean, gehiegi jandu, eta orain sekulako nagikeria dauka. Badakizue nola esaten zaion horri? Alberdania, txakurra, txakurtxuria dauka, bai, txakurtxuria, boi! Horixe. Txirbiton! Hau utxik dagoela, hau ederreki beteta dagoela esango nukenik, Zer dio Txirbiton, gutxi janduala? Begira, zuek ze uste duzuen. Esango dizuen zer janduen. Hasteko, 3 platerkada porru patata. 4. Eta arkume errea 2 aldiz, alegia 2 arkume osorik. 3. Eta postrea ere ugari, haizue. Gazta, intxaurrak, ze. Hori gutxi alda, Txiribiton? Zuek ze uste duzu, hori gutxi dela? Zer, oraindik ere zulo txiki bat gelitzen zaiala? Zulo txiki bat gelitzen zaio. Ondo etorriko zaik, zulo bat itxatea hor, harinago ibiltzeko, potolontzio! Hori egia da, ez da komini tripa beteta edukitzea ez abesteko eta ez dantzan egiteko. Txiribiton, entrenatzea komeni zaizu. Horixe, eta gainera, kantatzerik ez daukanez, salto egin beharko duk. Igelaren saltoa. Ea nola egiten duan, igelaren saltoa. Txiribiton, hori da igelaren egitea? Tira. Igela baino gehiago, hipopotamo erretiratua ematen duk. Igeldoko igelak, igel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berriak. Igeldoko igelak, igel euskaldunak, gutxita txikia dira, kolore berriak. Mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun bateran, Ordea! zu hor eta ni hemen. Igeldoko igelak, igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Mesedez,
denoko bebearrez, egin dezagun batera. Ordea, Horretan ni hemen, igeldoko igelak, aigigel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berriarriak. Igeldoko igelak, aigigel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berriarriak. Txiriton, esnadi. Mirri, txiribitonekin kezkatzen hasia nago, Zer du honek, gozea ala logalea? Biak? Tira, Nik badakit zer egin behar denek. tira. Ui. Honek asmatuko zigun orain ere zeo zer. Agatzaldeon perrotxiko txorta, eta gorra gurein txorta. Egin burla nahi adina, baina ikusiko duzue, hiru mebeloiek harrapatzen ditudanean, zuen ipurdiekin txerri solomoak egingo ditut. Gaur, hemen, inoiz ikusi duzuen museorik nazkagarriena zabalduko dut. Munduko izaki maltzurren museoa. Arazotxo bat daukat, nire amarruak arrakasta izateko, hiru memeloiek banan harrapatu behar ditut. Beraz, gaur, kakusai itzelak, barkatu. Albert Kakustein doktoreak berreak egingo ditu. Argizagok, hauxe da lekua, hauxe! Hau da! Txirri, honek matxinbentako diskoteka ematen dige! Bomba, bulumba! Isilik, Mirri. Eta entzui dazue, gaur goizean, Albert Kakustein, zientzilari ospetsuaren gutuna jaso dut. Bertan, ikasle prestu baten bila omen dabil, esan dit, eta niregan pentsatu omen du. Kakusten gizara joa, iaizen plastamarirekin, sorabiatu egingo duk, seguru. Aizezue. Zientzilariok benetan oso ondo konpontzen gara gure artean, Egunero ari gaituk lanean, mundu hobetzen egunez egun. Zenbat asmaketa. Eta ze asmatu behar duzu oraingoan? Kurpilari gabeko autoa. Arrautzari gabeko tortilla! Dindandon, Mirri eta Txiribiton. Etorri berehala, kantzontzio zikin hauek altxatzera. Bestela, gaur ez duzu meriendatuko. Dindandon... Txiribiton, maitane berriz ere sartu gure gelan eta alakatzen nahi duk gure armarioa. Guaxemak bizkor bestela, arroparik gabe geratuko gaituk eta bilutzi geratuko gaituk. Segi, nik ez duzuen striptiz patetiko hori ikusi nahi eta. Tira, alde! Zeinen ederki! Bi alpro jauek alde egin dutelarik, inork ez du nire ospeona hankaz gora jarriko. Ahtun. Arratzaldeon, Monsieur Txerri, eta ongi entorri nire laboraterira. Alemania rastakilo,
Kaixo, mil esker, Kakunstein doktore ederra, mil esker zure harrerak gozo eta beroagatik, baina gauza txiki bat, ni ez naiz txerri, ni txirri naiz. Nola? Txorri? Ez txorri eta ez txerri, txirri. Argi dago, duan, txorra! Tira, esantzazu nahi duzu moduan, bezala... Txirri, txerri, txorri, txorra! Mundu guztiak dio, ikasle oso nazarela, baina nik lanean ikusi nahi zaitut. Bai, txirri beti prest, jauna! Ea zer moduz moldatzen zaren kimikarekin. Zaila zaitez bi elementu hauen arteko nazketa egiten. Ez alda arriskutsu egia izango? Achtung! Ekin lanari, mondongo! Bai, jauna. Memelo galanta! Zer gertatu den memelo galanta, zinozuke ematen duzu. Dagan, nire superkarrungailua erabili beharko dut. Ondo da, zure tamainako gizenak esan badu, ala bedi. Taz! Achtu! Txirri txorra, gora eta jora! Eta orain zer gertatuko da? Amaia maitia, egon zaitez izili maitia, zer gertatuko da? Bakizue? Bai? Zer, esan. Zer egingo da? Aldatu egingo dela, zoratu egingo da! Ontze ikusiko dugu, zer gertatuko den, hemen, zuekin, Albert Kakustein doktorea! Tira! Gora darbaile! Gora munduko malzurra! Gora Kakusai! Gora! Ale! Segi museora, zurekin urdai azpikoak egingo ditut eta! Ia! Bat zapuztu egin dut. Achtung! Arratzaldeon, txirribiton, paliazo agurgarria. Ase dinosauro puska. Oi! Indarra ugarri, baina uste dut burua utzik daukazula. Inteligentziarik gabeko katxalotea. Igo zaitez ona, zure masa eta volumena neurtu behar ditut eta erlatibitatearen formula magikoa asmatzeko. Prest? Jaba!
Ederki potxolo, orain pare bat kilo gutxiago daukazu, agian nire supergarun gailuan kabituko zara. Segi! Segi barrura! Iaha! Achtung, txiribiton, tonto potolon! Txiribiton, tonto potolon! Eta orain, zu, zer gertatuko da txirribitonekin? Zer gertatuko da? Tonto potolon! Txirribiton, tonto potolon! Txirribiton, tonto potolon! Begiratuko dut zer gertatu den txirribitonekin. Tira! Honekin, amandongila freskoak egingo ditut. Segi museora! Segi museora! Txiribiton! Bi! Osondo ebele! Osondo ebele! Kalapita, Maitan esida gure arropa armarioan behiratzen, eta bila bestela botako izuen, eta jantzi behar izan dut, baina izue. Esan daukat, Sara Montielen antziko horrela jantzita. Arratzaldeon, potxolo! Arratzaldeon, txotxolo! Zu tipo argia zara, ezta? Agian ez dugu denbora alferrik alduko supergarungailuarekin. Gainera, oso guapo zaude, Drakulin. Masu berriz, naskagarria zara. Txilindrin! Apenas. Agian, pasatu nahi zintzileri prestu horrekin, ez? Apenas, txirri enteratzen denean, asto belarria jantzi erasiko dizkit, seguru. Ez da zientzilaria? Ez da prestua? Ordan zein da? Doraemon katu kosmikoa? Ea, denok batera! Akusai, lezio galanta eman behar diogu, intxortako pizti nazkagarri horri. Horixe, a fastidiarse!
bihurtu du txoriburu hori, Zer esango diate txirrik eta txiribitonek dakitenean? Txalo ingo diate, Horixe. Por cierto, non sartu dira txirri eta txiribiton? Izaki Maltzurren museoan? Atera beharko ditu ba, Baina, aprobetxatuko dugu, azken celebrekeria bat egiteko. Horixe! Dindandon, jaun Andreok, adiskide maiteok, erne, astera doa, sekula santan ikusi duzuen desfilerik erridikuluena. Dindandon. Umore honez eta behar bezala hasteko, honena kantu martxoso eta polit bat kantatzea dela. Marco Polo! Belarra jateaz erabat nazkatu, janari berriak nahi ditu dastatu, topatu du polsa txamponez beterik. Hauxe bai ederra, txakuan zilarra. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Zilar kolorea, ainda dotorea, laizterriren zidu zakua betea, tripan jarri zaio azero inaztea. Aukila bakarra, hortziak puskarra. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Aizeaz txamponak atera ipurditik, astoan jabea ahoa zabalik. Marco Polo zirkora eramango dunik. Negozio asgarra, xoxa barra, barra. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Zirkoko nausiak egin du anuntzio, asko zilar kagabilen funtzio. Pistaren erdian sabela ustu dio. Baina ez da zilarra, baizik akazarra. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Txinara? Txiribiton ez gaitu txinara, Juango. Han sekulako goza pasako diagu. Baina esan eskonturaten, anarrosa besterik ez dutela jaten. Zeratik uste gut direla txinar guztiak hain txikita joan. Txiribiton ez gaitu txinala, Juango. Txiribiton, kopelas, txika eskerreko eman didan.
Ahora se visto? Zer dela talako txalaparta mirrita txiribiton? Disputan alik gaitu. Disputan txilibitonek txinalakoan elik. Eta nik argentinala, txuleta pilloa jatela. Bukatu dira bazuen disputak mirrita txiribiton. Oraintxe jaso dut, aurtengo oporretara nora joango geren dioen eskutitza. Arabiara joango gera! Hango jauntxo batek gonbidatu egin bai gaitu. Arabiara, ui, markatu. Arabiarren arabiara. Jopi. Horixe, ganbelu gainean ibiliko gaitu. Arazo txiki bat dago mirrita txiribiton. Nik alde egin beharra daukat eta jauntxori gaur bertan iritsiko da. Beraz, zuek onartu ezazue, ondo tratatu, eta eskatzen duen guztieri baietz esan. Bai, segile zai, txirri, segile zai. Kaso ingo ziuk. Txiribiton, arabiara. Gamentzio. Ze jaten duten Arabian? Arabian jaten dituzte muskarrak eta ratoiak eta remirmak eta munduko zikinkeria guztia. Ez? Salduko nahi? Lasai, txiribiton, lasai. Balak itxere ingo dugun, otartxo bat eramango diagu, txorizos, borrei espikoz eta pasteles beteta. Eta ez diagu, bat ere, goxerik pasako. Kaixo, ni Ali Babarrun naiz. Geukeri agurtu behar dugu, txiribiton. Bio batera, babolio, agurtu behar dugu. Batera! Superat! Nik txirrirekin hitz egin nahiko nuke. Susetitzen dut, baina txirrik aldin behar esan du. Orduan ni ere banoa. Txirri bakarrik omen da tipo azkarra. Beste biak tentelutza komen dira. Txirri azkarra da, baina nirri ere bai. Txiribiton hau da babolio xamarra. Baldu zuen iretzat eserlekuren bat. Txiribiton aulkia, azkar. Hor daukazu aulki bat. Ez, aulkia ez. Ni Ali Babarrun naiz, jeke handia. Eta eserleku handiagoak, biguinagoak behar ditut. Aixu Ali lentejun. Hemen, goskar, amolio. Hemen daukazu zerleku jatorra. Gustatzen? Oso biguina. Aixu barbantzun. Eta noiz eramango gaituzu Arabiara? Oso biguina. Ai! Julio, ez gaitu Arabiara eramango aizen bauketa. Utzi, tente geldituko naiz. Bai. Eta zuek biok zer dakizue egiten? Guk, pailesokeriak, mira, ese polita, Interlanter, aiekara, inendaia txidula, zertaz gaztainadorra polita, eta gehiago badakigu. Polita, Bailazokeriak egitera ez zaituzten nik Arabiara eramango. Zer gehiago dakizue egiten? Zer gehiago? Aixu, Babarrun, ezagutzen alduzu silbor dantza? Silbor dantza? Zer da? Itxan pixkat.
Ez dago gaizki, baina egia esan, Arabian dantzatzeko lodiegiak zaudete. Zerri parea dirudizue. Hau ez da zerria, hau mamua da. Lasai, entzai ez dula kasorik egin, inosente samarra da eta. Txiribiton, tapasak zilborrori, ostuko aixeta. Baina. Baina Txiribiton erotolai, begira nola utzi dio anorpegia, ali perregilun honi. Lehendako palomita guztiak bere arpegian itxatxeta utzi du. Ekatzak askar batean zapiren bat edo... Aterasak no maitetik, aterasak zapiren bat no maitetik, aterasak no maitetik, zapiren bat, korri. Ah, honekin osondo. Aurpegi hau esagutzen dian, Baina zer da hau? Hau zer den, berriro ere txirriren trampa bat, orain ikusiko du. Txen, Mirri eta Txiribiton, berehala esplikatuko dizuet, begira. Hau txantxa bat besterik ez da izan. Zuei ilusioa sortzeko txantxa bat besterik ez. Abai, Txiribiton? Ilusioa sortu beharko digu guri. Segi horrela. Txiribiton, kupida zaitezte, badakizue hau ez zaidala bat ere gustatzen. Dantza egitea atsegin espaduk, gure adeneko beste egikizun baterako prestatuko hau. Zertarako? Eunuko izateko? Ez, eskerrik asko, nahiago dut dantzan jarraitu. Baina no le importa zaio. Gu geu bakarrik egingo diagu jolasea, zea raio! Jolasean zea raio ikasten baino nahiago. Arrapaketa jokua behar dugu prestatu, lagun atzetik segika alde egiten saiatu, tentatu, zuke zentzarrapatu. Jolasean zea raio ikasten baino nahiago. Buleketan ibiltzeko presto aurreta gazte, bate kontatu artean ondo gorde zaitezte, aparte, segi fallo egin arte. Jolasean zea raio ikasten baino nahiago. Lukainka gizan zinfilik painelu hostalari, eskukope azkar batez zure aldera ekarri, etorri, lagunungan akorri. Jolasean zea raio ikasten baino nahiago. Arri txapala lurrean hortxe duzu erronka, laukiz lauki eramaten saiatu ostikoka, txingoka, hanka bakarrez joka. Jolasean zea raio ikasten baino nahiago. Norbait jarri konkortuta soina ezan xamarra, besteok hankazabalik gainez pasa beharra, baldarra, makurtzazu bizkarra. Jolasean zea raio ikasten baino nahiago.
Soka luzea hartuta salto egitera gatoz, berdin dio hanka zuzen oker luze edo motz. 1, 2, ai Maria kaskamotz. Urrengo arte! Agor! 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 Baina, zertan zabiltza? Txiribiton, nola? Non zauden? Barrebusean. Barrebusean gaude, bai. Eta Txir eta Mirri, non daude? Oi. Beitu, gelditu hemen zain, ni beraien bila jugo naiz, bai? Arillo, gero arte, gelditu hemen txe, agur! Zer gertatu zai, Txiribiton? Zer gertatu zai? Baina, txirri, hau losa hoke, badakizue nola esnatzen den Txiribiton ondo, badakizue? Kilimak egin dez, kilimak, Egingo izkio kilimak? Ea. Kilimak eskidatza izugarriako. Mirri, Txiribitonek arazoren badu eta zerbait egin behar du. Begira, gauza bat egingo diogu. Begira, trampatxo bat egingo diogu. Esango diogu bere urte muga dela eta honela ilusioa egingo dionez, era bat esnatuko zaigu. Baina txirri hori ezinezkoa duk, denok badakite, pailasok ez dugula urterik betetzen esaldagia, Ez gaituk inoiz sartzen, ez da gaztetzen ere, beraz, ezinezkoa de gure urteak izatean gaur. Lasi, seguru sinestuko duela, Mirri. Seguru sinestuko duela. Tira. Txiribiton, badakik gaur segunden? Txiribiton, gaur ire urtemuga duk. Bai. Eta ospatzeko sorpresa bat ekarri diagu. Baldakik zer den sorpresa hori bai iretzat eta bai lagun guztientzat. Tarta bat! Eta tarta bakarrik ez, tartarekin batera, urteak egiten dituztenei, abesti berezia! Horixe! Badakizue nola duen izena abesti horrek? Zuri zorionak! Zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, zorionak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, zorionak. Urte bat gehiago bete duzu gaur, belarritik tira opariak jaso, hori zure tarta. Egizu putz, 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 kandela kakabo. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, zorionak. Izan zorion gurekin batera, ondo pasa ezazu maite zaituguta. Hemendik aurrera, haien ez zuk, asko bete itzazu. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zortzi, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, on-onak, zuri zorionak, zorionak, zuri zorionak, on-onak, zuri
sorionak, on-onak, zuri sorionak, on-onak, zuri sorionak, sorionak. Zer, Txiribiton, zer iruditu zaiko paria? Bai? Ai, Txiribiton, oztopo txiki basok. Tarta hau ez da jatekoa! Ikusten? Begira, begira, begira! Txiribiton, sentitzen dut, baina etxeko lanak ez dituzue oraindik egin. Beraz, alde. Korru pasa ustela! Beraz, estudio sona askantonek berriro zapustu nahi gaitik. Alde! Alde, alde! Alde, alde, alde! Mirri eta Txiribiton, ospa hemendik etxeko lanak egitera. Ar! Opari ederra, Seguru niretzako dela. Edo, akaso zuena da? Zuena ezpada, seguru niretzako dela. Benetan, ondo merezia dut, onelako ore bat. Hainbeste urtetan Euskal Herriko aurrak hain ondo ez zitzeagatik. Irikiko dut? Bai, irikiko dut. Haizue, eta zer dago barruan? Opera emanaldi batetarako txartela? Ez?
Badakit, orduan, Euskaltzaindiaren hiztegi enziklopedikoan. Aristotelesek esan zuen bezala, gauzak aztertu eta ez lokartu. Badakit zer dagoen, zaldi bat! Orduan, krokodilo bat! Badakit, ornitorrinko bat! Ba, ornitorrinko bat ezpada, ez dut oparia ezertarako nahi. Ba, noa! Agur, makartur! Etxeko lanak dita batean egin ditut. Desastre geratu dira, Baina hor konpon, Jose Ramon! Aio! Tururu! Nolako pari presoso eta moñoño ekarri didaten, Badakit zer den. Pastel erraldoi bat, baie! Txoin, utzi asmatzen, Txoin. Piruleta monumentala. Ez esan. Ikerketa zorrotza egingo dut, Ea. Ia. Oiutxo batzuk entzuten dira, beraz. Katutxo bat izango da! Bai, enauzu engainatuko seguru, Doraemon katu kosmikoa dela. Ez daba moro kato gaiztoa izango? Mickey Mouse katua! Aizue, bakatutxo espada, nik ez dut oparia ezertarako behar. Ezertarakoz. Bai, katutxo banaiz. Allá, cuidaos. Au revoir, Mr. Jaguar. Ayo, papagayo. Martxa honetan, akabon nire negozioa!
Aibala! Aspensorea jarri dute geltokian, igogailua! Aurrerantzean, enaiz geltokian ibiltzen nekatuko. Eskerrik asko, Barakaldo! Bat, be, ero... Igogailu moderno hauek trampa hutsa dira. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita guk ere. Tamborra nik jotzen dut. Rom-pom-pom, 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 rom-pom-pom-pom-pom-pom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita guk ere. txindata nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita guk ere. tromboia nik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita guk ere. dumbala nik jotzen dut. Dumbala, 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 dumba, dumba, dumbala. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, baita guk ere. saxofoia nik jotzen dut. Paristik
txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Rom-pom-pom, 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 Mamu, estorrek harrapatu nahi nau eskerrak hemen zaudeten ikuste jan nahi egin nahuela nahi. Ai. Maestu tau aguantatuko, txiribiton, ideak egin dik. Xangola traba jarriko diat, ikusiko usue. Ia, ikusiko usue. Baina jakin daiteke zer gertatzen den hemen. Txirri. Mamu horrek jan egin nahi naik. Ai. Oh, txiribiton, baina berriro ere lo? Esnatu berra dugu. Begira, txiribiton! Mirri. Begira, denon artean esnatuko dugu. Nirekin batera esazue denok bere izena txiribiton. 1, 2, 3, txiribiton! Ozenago, asko zuzenago, txiribiton! Txiribiton baldakik ze ordu den? Ara, izue. Txiribiton orain futbol epaile bihurtu zaigu. Ai, gure txiko txikie. Penalti! Gure txiko mutiko txikie. Ene. A ver, ya. Nahikoa izango alda txiribiton, meriendatzeko? Ja. Zer egin behar da horrelako merienda merezi izateko? Ez da zer egin behar gertatzen dena, txiribitonek arazoak dituela eta ezin duela sabela utxik izan. Kopenas, besteok ere ez? Nola esan duzu Ixiar, arazoak nola? Tripa utxik ezin duela, zer? Ez, tripa utxik balin badu gero arazoak ditu, eta loiteko garaian sonambulo bihurtzen da, eta lehen ere Mirriren atzetik ibili omen da, zea oliasko frekitua zelakoan. Ixiar, eta nork esan dizu zuri tripa utxik lo egin ezkero sonambulo bihurtzen zarela? Txiribitonek. Txiribitonek? Ixiar, nire sonambulo bihurtu nahi. Zoro ambuloa zara, eta ez dukazu tripa utxik. Gauza bat egingo dugu, bera, txibiriton. Baina, hago, oraindik ez. Ez oraindik probatu berien da, hemen dago eta. Txibiriton, lokartuzak meserez. Bai. Lehen da bizi lo txiki bat egin, bai, lo txiki bat. Meserez, txibiriton. Txiriton, nik lagunduko diat lo hartzen, Ida, txiriton, misterio, mamuak xeruan, ilarregi betean. Oso ondo, Mirri, oso ondo. Txiribiton, lo dago. Ea orain hasten zaigun sonambulokerietan. Lo dago, tripa utxik du, ezpaitu merindatu, eta ez da hortin mugitu. Beraz, sonambulo izatearen arrazoia, txiribitonek ez du gozerik dagoelako, jan ez duelako. Ez dut ezer ulertzen. Nik bai. Eta nik ere bai. Ixiar. Zuk ere bere ala ulertuko duzu. Zaude lasai.
Ikusi hau duzue, nola bukatu diren txiribitonen arazoak, Ederki jodita adarra alproje horrek. Bai, orain, ozgailu barruan, bere kopeta gaineko adarra, izostuta egongo da guztiz. Otza zegoen, barruan izuan. Ze txiribiton, ire lozorroan jarraitze alduk? Eta orain zer egin behar dugu, noiz arte utziko dugu hor barruan? Esate baterako xiruitzen zezu, udarte. Tira, Mirri, mesedez, laguna nola utziko dugu udar arte, erabat izoztuko litzateke? Aterako dugu? Atera ezazua, tira! Ez zitzaigun bagaixotuko. Ez du bat ere itxura honik, Hau dela zeixiar, guk bezain besteko hotza sentitu baitu. Gainera, nik badakit nola hotza kendu txiribitoni. Horixe, kanta eta dantza eginez. Ongi da! Eta zuek ere, altxa zeitezte eta 1, 2, 3, 4, 5, 6! Bat, txiribiton parrak! 2, mirri mirurri! 3, txirri bampiru! 4, sardina bakalau! 1, 2, 3, 4, 5, mirrikak eta prost! 5, 4, 3, 1, txiribiton parrak! Jantzi arropa harinak eta korrika hasi. Ibilarika 5 kilometro, ni neurtuko ditut kronometro. Kirolari lirainak, sano, bizi. Bat, bi, hiru, lau eta bost, mirrikak eta prost. 5, 4, 3, 1, txiribiton parrak. Aginduak ematen, ondo do ikasi. Hemen geldik, peto, lasterka korrika baino beto. Zutin edo hori egiten, adi. Bat, bi, hiru, lau eta bost, mirrikak eta prost. 5, 4, 3, 1, txiribiton parrak. Bat, bi, hiru, lau eta bost, mirrikak eta prost. 5, 4, 3, 1, txiribiton parrak. Zer, txiriton? Txiriton, ez dian Mirri kaska joa inon ikusi. Txirri. Supermirri ez duk aske joa, Turista profesional duk. Eta horregatik joan duk, arpailorrean Marsellara. Bai, txiriton, nire gustora joango nintzateke Marsellara, baina ezinezkoa da, sukaldariak era, eta 100 pertsonentzat marmitakoa prestatu behar dugu, Guinness errekorra hausteko.
Beraz, txiribiton, ni izango naiz chef nagusia eta hi izango haiz pintxea. Hori. Txiribiton! Pintxoa, nik ez dut pintxoa esan. Pintxea baizik, alegia, sukaldariaren laguntzailea. Tira, 100 personentzat marmitakoa, Guinness errekorra. Jopela, txiribiton, haxe banketea, Tira, esan bezala, hasiko gara osagaiak lapikoan sartzen. Guinness errekorrarentzat, 100 lagunentzat marmitakoak. Patatak jartiko ditut lapikoan. Eta, holaxe. 3 patata miserable 100 lagunentzako, xurra ez gero txirri. Lagunentzat marmitakoa Guinness errekorra. Txiribiton, osagarrien erdia jarriak zeudek. Orain, ondole torkioke egaluze pixka bat. Txiribiton tuntuna. Egaluzea da atuna. Txiribiton babolio, hau sardina triste baduk. Ehun lagunentzat marmitakoa, Guinness errekorra. Dagoeneko osagai nagusiak jarri ditugu. Patatak eta egaluzea. Zer? Bai, txiribiton, hitz magikoak botako ditu. Marmitako goxua, marmitako berua, txiribitonek piztuko du sua. Txiribiton, traste borraste hau ez duk marmitakoa. Traste honekin ezingo dugu 100 lagunen gozea zetu. Akabo Guinness errekorra. Gora Pinotxo, Mirrinotxo, egiak esaten ditiat de 8 en 8. Txiribiton, ez dugu marmitak hori lortu, baina hitz egiten duen panpin bat lortu dugu. Bai, ez da? Mirriren iguala da, ez da? Ea. Jartza! Nien ez mirri, Marseillan xo, konporretan, gora Pinotxo, Mirrinotxo, egiak esaten ditiat 8 en 8. Bai? Ea jartzak txotxola urpegia. Egitzak orain tximinoarena. Txiribiton, Mirriren fotokopia duk. Baina, egiak esaten dituela alaba da, hori baieztatu egin beharko duk. Ea esantzak, egi borobil bat, adibidez. Esto txirri gaiztoa du. Mirri bihotzonekoa. Eta txiribiton kriminal arriskutsua. Gaizki hasi gaitu. Txiribiton. Tira, ni gezurra badirudi ere batzutan nahazten naiz, beraz, beste aukera bat emango diagu. Ja, botazak egi borobilen bat, artista. Txirri ikasle traketsa da. Mirri oso estudiosoa. Txiribiton kalabaza porruza da.
Txiribiton. Arai, 8 porrotxo. Aukera bukatzen ari zaizkik, beraz, botazak egi borobilen bat. Gora, Pinotxo, mi Rinotxo, egia. Pinotxo borratxo, ba, Txirri Campo, La Rosa Urtedoa du. Mirri, Keskajo Biurria. Eta Txiribiton, Tyrannosaurus Rex. Cromañón. Basallán. Bambolio, chorongo eta mondongo. Kontuz, Txiribiton, kontuz! Akabo bukatu dira Pinotxo Mirrinotxoren abenturateka kalenturak. Ba, eta orain ze egingo diagu. Hirurok Marsellara joango atxo karpaiotzera, ala zer, Eskokolo, esaltzen duten bada marmitakoa nahi. Bai. Kategoriako marmitakoa prestatuko dizuet ni. Ea ba. Egun lagunentzako Supergine! Birri, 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 Tira, birri, bezeres, baina nahikoa da, kontxo guztik iguatzen zapa eginen, birri, bezeres, birri, nahikoa da, kontxo! Aizue, zer dutu zaizue, ea bada, marmitako, egiozue. Birri, txalo, bapo! Mira eske, haupari, horani, Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagua faltzeko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai.